Komentatzen gauzak, ez? A ber, ze ikusiet? Ikusiet pelikula bat, bueno, gero esango izuet, zen modauz ez daketen morazko. Bueno, oin Lali Esposito, cruzaude, aurtengo epaimaiko kidetalko bat, Juan Antonio Bayonakin, eta gaur gauien esango bez zein da pelikulaik onena, sekzio ofizialeko pelikulaik onena, eta bueno, sekzio danetako eta saiako naiz, zartzen barrura, premio gala bertatik, grabatzeko pizkete eta ikusteko barrutik nola izangoan. Ez? Baina hori, atzaldien ez dauket pelikulaik, hortaz, ze pentsaudet, Paul Thomas Andersonen pelikula berriago ikustea juti ez, danak airi izaten sekulegu danak amar bajartze jo, o bosti xerra postetik, eta, jode, ikusi berdet. Tizuet gehiago komentako, tizuet txapak gehiago sartuko, ze on Jodie Fosteren ajun berdet, eta pelikula sorpresa gaur estrenako ana Victoria Eugenian, Frankenstein, Guillermo del Toro, ze sorpresa, ez? Dano genekiun, hau izango zela. A Private Life. Bueno, Jodie Foster psikologo bat da. Eta egun baten, bere paziente bat hilitea. Eta, hasieran uste be hilindala, sin más. Baina gero ikuste be, suizida indala. Eta zeate suizidako zan. Ez dakigu. Baina behin esploratzen hastean nien Jodie Foster, ikuste, igual ez dela hola hil. Baizik eta beste batek hildula. Orduan horraztea, thriller bat, bilatzen abertzein izen laiken. Eta, entretenido ditea. Hau, zendan, ere zinemaldiko azkeneko pelikulia, azkeneko txaluek, pelikulia xe aurretik jartze den zinemaldiko intro hortan, txalui jote ez duna, zer dao, dute, hilda. Txalu jo berdie, pelikulia ondo sentitzeko, ez, barneratzeko pantalla barura. Oin guze hartu, eta banue alde harta, banue Paul Thomas Andersonena ikustea, ez dakitela nun hartu erten buze, baina, iritsi geha zinea, ja hemen gaude, hemen di 20 minutua sartzen naiz, eta... ze mugustan, petean, pelikula, DiCapriokin, Benicio del Torokin, Sean Penn. Wow, una batalla tras otra, espectacularra, Jode, ze guioi, ze direzio, ze azkar jutean dana. Ez da izemat irauten, 2 ordu terditik 3 ordura, asko duratu, eta dana persekuzio bada. Ben kristona, la kristona, eta eskiala da. Sean Penn, Sean Penni, Oscar eman berri jo be, actor de reparto, beha saltzea momentu bakoitzin, nola hilotzean pelikulia, ze moitzeko era, ze ondo ito, entzute zue hau dena, zerra montauta, jai pasatzen zendien klausura sartzeko, hemen seguleko ambienti da. Eta, ze komenta behar dizuen? Komenta behar dizuen pelikulan bat? Fatima gehatzen zau? Ez? Eta oin sartzekak gala, eta hor grabako pizket. Topa izan dizuen. Top bat, egon gozan The Boys of Hind. Gero, egon gozan Los Domingos, esan izuen, Los Domingos o más palomas inda, o beto, azkenin Los Domingos, gehiago gustatzen ziren mori pasala, Los Domingos, gehiago gehatzea, más palomas baino. Orduan, horratiken, más palomas, hirugarren postun gehako zen, eta gero ja, ez, gero Nuremberg, Nuremberg, bai, más palomas eta gero Nuremberg. Eta gero ja, gutxura bera danak antzeko, eta eskitenan bate guzta, bakizkitu zein izen din. Basatu nahez, urteroko moduen, ni normal jantzita, eta hemen jendie dago, sekuleko trafikin.
beti beko parten ikusiet, lehenengo goitik. Gustatak, dana, hombre, pelikula ikusteko bai. Baina gali ikusteko, igual hemendik ez da positibotatzen. Bueno, beste urte batez iritsi gea amaiera, hemen egon gea egunetik egunera, eta zema pelikula ikusitugu, ez dakit, Otamar gutxura bera, Otamar, espero gustatu izena, eta ikusiko gea. Agur.